Euskara ulertzen duten pertsonekin hitz egitea proposatzen dio. Helburua euskara gehiagotan eta jende gehiagorekin erabiltzea da. Euskararen erabilera jende artean ohiko bihurtu dezagun elkarrekin. Elkarrekin mundu aldatu dezakegu, esan zenidan, zu nire auspo izango zara, ni zure babestokia. Daitzez hitz, etorkizuna berreraiki. Daitzez hitz, dena aldatzen ikasi. Tatarara, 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 tatarara. Entzun gure bihotzaren taupadak, euskaraz dira. Azparnetik hasi eta tuterara gure ahotsak gertu daude. Udaberrian loreak bezala loraiko gara kalez kale. Daitzez hitz, etorkizuna berreraiki. Daitzez hitz, dena aldatzen ikasi. Tatarara, entzun gure bihotzaren taupadak, euskaraz dira. Tatarara, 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 tatarara. Entzun gure bihotzaren taupadak, euskaraz dira. Daitzez hitz, euskaraldiari ekin.